A ver, ba. Nori ez zenioke inoiz egingo elkarrizketa bat. Idoiari. Idoiari ez nioke egingo, ze azkenean, beira, ja plaza askotan elkartu gara, eta informazio asko atera dit, eta uste dut nik berari ezingo niokela gehiago atera, eta uste dut Idoia, beraz, gaurko alderantziz ezingo nuke egin. Zein da mikrofono aurrean pasa duzun unerik lotsagarriena? Mikrofono batean aurrean agian ez, baina kamera baten aurrean, saio batean nengoela lanean, sorpresaz nire amonaren eta izebaren bideo bat jarri zidaten. Eta nik ez nekien non sartu nire burua. Beraz agian egun hura izango litzateke. Zer da errazagoa? Negar eginaraztea, ala barre eginaraztea. Nik uste dut errazagoa dela tamalez negar eginaraztea. Hala ere ze ondo pasatzen dudan publikoa barrez jartzen dudanean. Politagoa da dudarik gabe jendeari barre eginaraztea, baina errazagoa negarra. Zure txiste bati barre egin gabe geratu dira inoiz? Askotan. Non? Azken aldian bakarrizketetan nabien plaza hauetan, nik uste dut guztietan egon dela txiste bat sartu ez dena. Batzuetan uste duzu plaza horretan egoki sartuko dela, baina sekula ez dut asmatzen. Eta oraindik ere punteria hori findu behar dut uste dut. Oholtzara igo aurretik ezer egiten duzu beti? Beti ez. Beti ez dut ezer egiten. Egia da ikasketetan beti erakutsi izan didatela zer egin aurretik, ezta? Eta beroketak, lasaitu zure burua, estiratu, gorputza berotu, ahotsa berotu. Egiten dut? Spoiler, ez. Egin behar nuke, baina ez dut egiten. Armairutik ateratzeko arrazoirik baduzu? Ni armairu askotatik atera naiz, ja. Baina agian oraindik ere izango dut hor arropa zaharren bat gordeta eta agian labandak kiratsa hartzen ari den zerbait izango dut. Beraz, badazpada esango dut baietz. Ze agian oraindik ere etorkizunan aterako naiz beste armairu batetik eta badazpada baietz. Listo, ez?